Ekaitz Mendizabal Goixerri, ongi etorri txulara, ze moduz? Eskerrik asko. Noiz etorri zinen Euskal Herrira? Asteartean nahi honitzen, astelenia joko no maizitine ligako azkeneko partiduak eta gabase abioi hartu eta astearte atzaldien nahi honitzen mutrikura. Ekaitz, haze ustekabeko galanta, azkenian hemen foro hontan, podcast hontan, erreibindikatu izan dugu zure figura, gustatuko litzaigukela Euskal Herrian jokatzen ikustea, eta ara ze pozgarria. Gainera, etorri zea, izarra bezala, Mai Citiko izarra. Bai, bueno, posik, azkenian jokatzen igualako hemen Euskal Herrixean, nire ametza esan, esaten nahi bazu, baina, bueno, zirkustantzia batzu, beste batzu itxio, ezin izan da lehenuo etorri jokatzea, oan eman inda, eta posik Bilbon jokatzearen, eta udan ziarre eman ditzen aukeria, aprobetxatzen saioko nahi bai, eta bai, esate izuten da, posik, eta, bueno, oan ez dakar lan erraza, baina, bueno, nire eskutan dagoen da eman den. Ekaitz, zoriontzekoa dira, eraman enpresa, zu ekartzeagatikan, eta baita ere, jaialibe, zeren jakin dugu, zure lankide Miami Magic Cityn den Douglas ere jaialibekin jokatzea datorrela, hori ere notiziona da, azken finean, aurpegi berriak behar ditugu, eta haze poza. Bai, nire entero nintzen nien Douglas Donostiko txapelketik jokatza zuala postu nintzen, bai, behakine erlazio zona kat eta hemen urtegin hasitxa eta ze jokuakan ikusitxa, nik ustete merezi doala olako aukera bate bai, eta behitxo posik, eta nire itxo bai. Ekaitz, zergaitik orain, izan dira aurretikan saiakerak zu ekartzeko? Bai, bueno, ondala urtebetetiko más o menos, ondia kontaktuak, baina, bueno, zate izut, guk ere kontratuak hau eta maizitin, eta ezin izan dieman zirkustantzia diferentean arabera, baina, bueno, esate izut, oan hori astuin behar da, eta oan hemen hoi jokatzeko desiatzen, eta oangoan zentrau behar da. Ekaitze, nola izan da, eraman zurekin jarri zan harremanetan edo Mai City enpresarekin? Bueno, niri estuk esan zian Gabona, bueno, maizitik esan zian Gabonak aurretik bai, aurten bia libre ukiko nola udan jokau nahi banoan, eta hortik astebeteo goikokin izketan nahi noan, eta gauzak erraz jundia, eta hori xe, ez izan ere beste munduko ize. Eta hori xe, beak eskaini zian ze jokoko noan, eta bueno, niri ondo iritsu zaten, eta zetsuan genuen Bai. biharrekua. Traba ekonomikoak egon dira edo berehala konpondu zineten? Ez, berehala. Gana fluido izan da. Bai, beste aldetikan, jaialiberen eskaintzarik izan dezu azken boladetan? Bueno, aurreko udan eukinoan, baina horixe, maiziti enpresiak eskaintzen zianakin, enagoan adoz, uda hortan jaialiken jokatzen, banoan, enoan, horixe esaten gustatzen proposamena, eta azkenian ez noa jokau, eta urten ez dut eukiez. Ekaitz, zenbat txapelketetan partu hartuko dezu eramanekin? Bueno, han momentuz Bilbon, eta gero ez dakit aldeten esan, da bazpan ez dut esango, baina beste 3-4 txapelketetan hartuket parte normalian entzat. Osea, aukera hundik Final Four Donostian jokatuko den irailean Final Four hortan parte hartzeko ere bai, Bueno, oan momentuan hori uste behidatzen, oan ja lehengo paso eman dut, udan jokatzen nua, oan Bilbon, zate izut erraz ez tala izango, eta partio junbiar nahi, sensazionak bilatzen, eta
esate dizut, gero, horre, agertzen nahi Final Fourrian, ondi hobeto, baina momentuz ez da hori nire objektibo bentsat. Behin akordioa lotuta zeneukala eramanekin, Danian ensaiatzen hasi zinen, zeren kontutan euki behar da Mai Cityko kantxa 36 metrokoa dela, eta hemengoak berriz, normalian 54 izaten dira. Eta hain justu, zu bizizean txetikan gertu daukazu Dania jaialai. Han, aritu zea Mai Cityn jokatzen eta aldi berean tarteka ensaioren bat egiten. Bai, indeu, sei bat ensaio indet, esan desu bezala lehen bat dugulasek eta ere Euskal Herrian joko biogu, eta beti batzen ginen lau bat, lau bost ensaiatzeko, eta, bueno, indeu ensaio batzuk, ez da hemengo partido bezala, baina, bueno, bentsate neurriak hartzeko eta pelota desberdinak oitxutzeko, ondo torretzaguk. Pentsatzen dut, bere biziko aldaketa izango dala Mai Citytikan beste kantxa luze batea, ez? Konta iguzu? Bai, guztiz, ez, dana desberdina, azkenian pelota diferente egin jokatzeu, guriak Mai Cityn aurrian datien kristala daka, 56 metro daka, pelotian efektua desberdina dira, tantuak era desberdin baten etxezu, intensu da, baina gero etortzea ona, eta frontea hondixian sartzea, eta peloti asko saskarro dua, abiadura diferentia da, sartzeko ere desberdina da, rematiak ere, igual padigitxokin bota bizu, da, azkenian, neurrianak hartu bizu, denbora gutxi zen, ez? Baina, bueno, esate dizut, hau izan nahi noana, eta listu nahi. Aspaldiko helburua, Bai, baina, bueno, azkenian hau da, ez? Esate dizut, nire ametsa beti izan du Euskal Herrian jokatzia, zen ni hemen hasi nahi eta beti izan ditut puntista hundixiak ez, eta beti nahi izan dut euran lekuan egon, azkeneko urtean Mai Cityn ere oso gustora noi, baina, bueno, oan Mai Cityn zela temporadi oan amaitzen, eta udan aukeria oan jokatzeko, niretzat egokixea da, eta oso posik. Gainera, ez dakitenek jakin bezate 25 urte dituzula, espanago oker. Haze sasoia, Bai, egiz esan da ondo sentitzen nahi fizikoki bai, 25 urteak atu handio, eta bai, sasoi herrian bai, egiz esan da. Bai, Goizerri, behin, kontratua edo hitzezkoa emanda hemen jokatuko dezula, emozionalki ze reakzioa auki zenun, zalantza, derrepente, hau gauzatu da, gainera Ameriketatikan joan, derrepente notizietan horra agertu zehazu Iron Cupeko Bilbon gaur bertan astezean debutarekin, eta derrepente teleberritan Goizerri Mai Cityko izarra jokatzea dator. Ordon, zuk zure barruan alde batetikan pentsatzen dut sekulako gogo aukiko dezula hemen jokatzeko, eta beste aldetikan haze erantzuna emango dedan, nola da? Bai, hola da. Egixera azkenian, ja banakitzen din onan atorrela jokatzea horre hasira nervioso honitzen, noan ensaio batzuk egin da, eta denboria, eguna urratzen duala, egixeran da pixkat lasaixo noi, gaur ere lasain noi, baina bai, azkenian neukar ez dakitxe neko egunia zemaiatan nagoan ere, ez te joko partidoik, ensaiotik partidota ere, oso aldaketa handixea do, eta gogoak inoi jokatzeko, baina esate dizut, ez dakit neukar ez zemaiatan nagoan, igual jokatzeko ez ton partio, igual ez, baina nik aldeten egin get, eta kontuen euki behar da ere lehenengo partioa ala ondio, jungo nahi bai hartzen, eta berze lertetzen doan. Gainera, kontuan euki behar da, espazia etortzen, espazia kantxan sartzen, espadezu zure burua probatzen,
beti geldituko zinakela arra horrekin, ez? Joder, jokatu, bueno, oraindik oso gaztia zea, baina aukera alik eta lehen bailen eman dizuten bezala, asko hobeto. Bai, dudagabe, azkenian beti bilurrakin baldin bazoz, azkenian inoiz dezu jokauko, eta bilurrakin erdetzen mazak kantxa beti, esazu gauza kondertengo. Ni bilurrik ez dakat, errespetua pixka bai, porque gaur egunian eramanen batez zen pelota isa munduko honen naia, eta euran terrenoa nua, ez, erabatea. Azkenian eurak etorri zan dianean maizitira, superkorta jokatzea, o temporada jokatzea, ikusten da, hasieran ere kosta utxen dela, ez? Eta ninu euran terrenoa, eskusa ikipini gabe. Baina, danoak ere, ez dela izango erraza, baina, bueno, esate izut, nik posinoi, gustora eta gogoakin dakaten emateko, eta nik aldeten danen ondo juteko. Gero ondo jungo da, no gaizki jungoran, ez da ginok. Baina ikusik hori ja partioak esan dugu. Bai, hori da, zuk daukazu handikapa bezala, handikan zatozela, ez? Hemen daudenak ez dituzte partida ordu gehiago sartzen dituzuzu kantxan, beraiek baina askoz kontesto desberdinetan. Gaur debutatzen duzu Bilbon, Iron Cup hortan, eta ezagutzen duzu badakit atzo joan zinela ensaiatzera, aurretikan bazenuen Deportibo kantxaren berri? Bai, jokautan nagan Deportibo norre sisteran interjaiko final bat joko benun. Justo ni Dani etorri baino hilabete batzu lehenu, eta gustau izaten frontoia eta rekuerdo ondak eta atzo junitzan nian ere, ondo gaunitzan, zai nahi genuen, baina, bueno, dio ikustet, neuk ere, geixo emateko dakatela, baina, bueno, esan dizuten alen. Einen bihar nahi, geuran velozidade ipini bihar nahi, dana, ez? Eta aberzela juten da. Ez dizute lagun txarrena jarri, Imanol Lopezekin jokatzen duzu. Bai, hortik egitxe izan da posik ez, pentsatzen deak ere seguridei emango itxela eta asko lagunduko itxela pareja bezala, niri tranquiltzen eta pelota txarasko kentzen. Eta horixe, azkenian aurre da, atzelai oso segurua, eman etxe jo, ez daka deskribaben biharrik, baina posik bekin jokatzearen, da berre zelarpetzen dut. Gainera, ez dakit pentsatzen dut, agian Imanol hor beste inun baino hobeto ibilikoala. Azken finean, berroi urte edo berroita urte bat ditu, eta hanka gelduan apiez parauz hobeto moldatuko dala kantxa asko kubritu bihardian. Baina hori zuen aldeko baza bada, ez? Pelotak kokatzen duzue, Urreisti eta Ibarluzearen kontra. Urreisti ondo ezagutzen duzu, Ibarluzea ez horren beste, telebistatik pentsatzen dut, ezta? Nola ikusten duzu? Kanpotikan guretzako kolorerik ez daka, baina kontutan euki behar da hori zu handikan zatozela, eta hori nerbioak, frontoia lepoaino beteko da, telebistako kamarak ere hor izango dira, askok etxetikan jarraituko dugu partida hori, irrikitan gaude Ekaitz Mendizabal Goixerrik zen maila ematen duen, jakinaren gainean partida asko jokatu behar dituzula, ezin dela inundikan ere pelotari bat neurtu partida baten gatikan, udaran zehar, esan dezun bezala aukerak izango dituzuta, guk ere, pixkanaka, hori tankera hartzen jungo gea hori. Zuk, zure buruan, numero 1 izateko ambizioa badaukazu? Hombre, hori beti ez, azkenian kantxa sartzean beti nahi zirabazi, eta ez importa zeinen kontra jokatzen. Zuen da, beti, objektiba beti honen izatea, baina realistak izan de bai, on momentuan enoi euran mailan eta saioko nahi, euran mailaino aiatzen. Baina, esan dezun bezala lehen, arti urriztita Ibarluzean kontrakau, arti oso gorra, eniaute badakigu zela da horien, ze forman dauan, eta lotzagabe bat da, ez, kantxa barruan, ondo ezautzen nik, beak ebain eri, eta oso posik behan kontra jokatziarren,
azkenien familia txingea eta mutrokuntzat ere garrantzitsua da. Eta Ibar Luzea ezautzete bai, da asko, porque behakin ordu asko pasau ditute bai, justo lehen esan dituten finala Interjaikoa bere kontra jokau nan, Bilbon. Eta, bueno, partio zaiaukik, dudagabe, baina geuriain ni neuke gauza basikoak ondo etxiakate helburu bezala, eta berba, Aita aldamenean izango dezu, gaitz? gaur ez dut uste, gaur inautere ordo eta bixon interna hori da, eta gaur ikusten bakarrik joango da, pentsatzet. Zer esan dizu partida jokatu horretikan? Prestatu dezue taktikoki edo? Bueno, azkenen izketan egin dugu, baina asko ere ez, bai, azkenien zelan ere lehengo partiduan ere, gauza basikoak ondo etxia, ez, zati ondo atatzia, inaute izakiak entzen baiet, baina lan asko kentzete bai gainetik, pelota asko ez utetxia eta ondo rebotatzia, ez, gauza hiru horrek ondo etxien bez, aukerrik ukikeue partira basteko, eta hortik aurrea, etikua, ez, aurrien hartzeten den barrematau, eta holako gauza, baina, etikua. Printzipioz, ze pelota klase aterako dezue? Motela, bizia, buruan dakazu? Hombre, normalien gu motelakin igual, Imanolek eixo dominaukeu ez, atzien, eta eronik aurrian rematatzeko aukera geixo ukike, baina gero partioan zirkustantziak ipintzi izu ere, ze pelotakin jokau, igual hasiran pentsatzen zunien pelota batekin jokau izula gero partio barruan ez desatezu, ostra, igual bestiakin hemin geixo behitzen. Así que, kusik euze pelota dozen eta desi itxukeu momentuan. Mutrikutikan jende asko dijoa partida ikustea? Pentsatze egungo dala, ez? Kenian inauten familia, nire familia, nire kuadarriako laun asko datoze bai, gero mutruko eskolako pendiere etorrikoa, mutrikuarra etorrikoia. Pentsatzen eta asko egongo la bertan. Baina, bueno. Bai. Seinale onara. Datorren astean, Barandika eta Baskeren kontra daukazue beste neurketa? Bai. Bueno, beste partio gor bat, ez? Azkenean hor partioa nahi gorrak. Partio desberdina izango da, baina, bueno, irabaztea, ez? Hori da helburua, eta beti aurkarixak errespetatzen, eta baina dauan dan ematen garaipena lortu. Eta gero, partida hori jokatuta gero, berriro itzuli bertzera Miamira, ez da? Hango playoffak jokatzea? Bai, hori da, jokatzet hori maiatzak bixan, eta maiatzak iruan berrez abioi hartzet, maiatzak lauan playoffa jokatzeko Ameriketan, irabazten du playoffa gero behatzi izan finala jokauko noan, eta galtzen dubia maizitiko denboraldia maitutzat joko noan, eta ja honetorreko nintzen, ja hemengua preparatzea tope. Eta hemen Iron Cupen zailkatzen bazarete, hori finalerdiak jokatzera. Baliteke hango txapela irabazi eta hemengoare bai. Hori litzateke polita. Hori ja perfectu izango zen. Baina aurten egizten da saia ikustete naizitiko playoff, finalea sartzia, baina bueno, se pasatzen da, guk dakaundan eman gehu finalian analizateko, eta gero aiatzen bada irazteko, eta gero Iron Cupen semifinalea sartzen bada, berdin, ez? Beti helburu irabaztia da, baina, bueno, ez da lortzen, ez da pasatzen. Arki, gaitz. Bueno, gu gaur telebistatikan ikusiko dugu bi partida guztet ematen dituztela, ez da? Biak, ez da? Eta, bueno, zuen abenipin begiak atera beharrean, egongo gea. Bai, zela juten dan, eta pero ondo jurtia, eta sensazionak inerketzea partiotik, eta irabazten dugu, ondio, asko zureto. Zabelean, tximeletak sentitzen dituzu dagoeneko? Esan da ondio ez, baina nik uste ja berta frontoia sartzen nahi nian, da ikusteten nian ja gauza montauta eta jendia sartzen, da haula nik uste pixka deukikete. Baina bestaldetikan ze polita dan egoera hori bizitzea, Bai, zan dizut azkenian nahi noan asan, eta hau eguna ez, azkenian
beti ikustezu urruti ikusi izan dut, baina zetxoen pasatzen den mori eta ja hemen doa, jau da, eta neongo gaur, aldeko zaztiretan Bilbon. Gaur bihar kompatiblea ikusten dezu Magic Cityn jokatu eta aldi berean hemen Euskal Herrian, pentsa ezin jazan guain dala gutxi zere, karo. Guk hemen errei bindikatzen genuen ian, ematezun bai, baina enpresa bakoitza bere interesa dazka, eta karo, defenditu behar ditu, demostratzen ari gera, posibilidadea da, badago dela, eta haze premila dagon Euskal Herrian jende berria eta batipat zu bezalako profila edo jokua dakatenak. Bai, bueno, hori politxu izango zen, ez, gero gauzi ere aurra da, ez, etxak eta ondoko arrau alizatia, oan momentu amentat ondoko arratzego, eta posible da, gero, ez dakitxe zela izango zen, baina, bueno, oan gua, eta gerokoak etorreko ja, así que... Hori da, banan joango gera. Ekaitz, ondo iruditzen bazaizu, elkarrizketa honi bukaera emango diogu, baina bilar edo etzi berriro elkartuko gera komentatzeko gaurko partida nola joan dan, ze sensazioak izan dituzun, kontatu nahi diguzuna. Ondo iruditzen zaizu? Bai. Ederki. Beno, sorteon, osasunarekin bukatu, eta hori, apurka zure joko maila erakusten joango zarela, hori konbentzituta gaude, eta guk zerbait nahi baldin badegu da, gozatzia zure bezalako pelotari batzukin. Eskerrik asko, Ekaitz, besarkada bat, eta suerte gaur. Euri, Bai. eskerrik asko.